Eta gaurkoan, Nafarroako korrika koordinatzailearekin egoteko aukera izanen dugu, Asier Biurrunekin, ja aste batzuk pasa dira korrika Iruñan bukatu zenetik, baina arez geroztik balorazio txiki bat egiteko tartea ere aurkitu dugu, ezta Asier? Bai. Arratsaldean eta ongi etorria. Bai, zuri ere. Bueno, deskantsatu duzu, ja Bai, beste deskantsatu dugu, lan bai. egin ondoren. Bai, pilak kargatu ditugu asko, korrikak asko bere garaian asko kentzen badizu ere, indarra eta loa eta ahalegin handia egin behar delako, baina orain pilak erabat kargatuak ere, bai atxeen hartu dugulako, eta bai korrika, gero aipatuko ditugun gauza horiek guztiek pilak kargatu dizkigutelako. Apirilak 9 bukatu zen, Iruñan haze eguna, ospakizun ederra bihurtu zen egun hori, nola baloratu duzu pixka, 20. korrika hau edizioa? Bai, nik uste dut, igual ekarriko ditugu gora, suposatu dut hemen ere aipatu nuela, 20. Guk nahi genuen, 20. gogoan edukitzea jendeak, baina ez soilik korrika guztietan gelditzen diren abesti eta horiengatik ez, baizik eta zerbait berezia izan zedin edo izan dadila, niretako oraindik oso bizirik dagolako 20. korrika eta hala izatea nahi dut ere hilabete batzutan. Eta nik uste lortu dugula, bai parte hartzearengatik, parte hartze inoizko handiena izan da, badakit azkeneko ediziotan hori erraten ari garela, baina hala da. Ikustea besterik ez da, karrera bitartean edo korrika bitartean dauden argazkiak, argazki utzi digun eta guztietan jende pilo ikusten da korrika. Beti korrika guztietan egon dira kilometro batzuk gau ez direnak, igual jende gutxiago ibiltzen dena, edo bi lagun, ere horri ibili da sare sozialetan argazki bat bi lagun korrika egiten, hori ere korrika da, hori errealitatea da. Baina hori geroz eta gutxiago eman dela uste dut. Orduan, argazki horretatik abiatuta, ahaztu gabe, korrika Otxandion hasi zenean, ze argazki utzi zigun, parte hartzea utzi zigun, gero daukagu Iruñeko argazkia, Iruñeko Sarasate etorbideko pasealekuko argazkia, gehi, Iruñan egun osoan barna egon ziren ekitaldi horietan parte hartu zuen jende guztiarena, eta hori ikaragarria da. Nik uste dut horregatik jendeak gogoan izanen duela 20. Eta gero sakonago edo aztertuko badugu ere, horre mezu egile bat ere izan zen, mezu egile horrek utzitako mezua eta Joseba sarrera handia izateare, uste dut ematen diola edizio honi bere maila, eta orain ikusteko pixkat ze ondar utzi duen eta hemendik aurrera nola doazen gauzak. Aekaren barruan sentsazio berezia utzi dizue korrika honek? Aekaren barruan eta nik orain arte, egia aitortzeko egun asko pasa dira, baina guk oporralditxoa izan dugu, orduan hor jendearekin egoteko aukera handirik ez dut izan, baina egon naizen horiekin zuzenean erantzuna da, baietz ez utzi du ondar oso gozoa, oso goxoa eta oso ona, lehen hasieran ere aipatu dizut pilak kargatu dizkigula eta uste dut hori dela guztio daukagun sentsazioa. Pilak kargatu dizkigu, ze korrika honek eman diguna da, babes handia, babes handiagoa, horren arte genuena, baina babes handiagoa, eta horren nolabait guk eguneroko lanean euskalduntze edo berreuskalduntze lan horretan aritzen garenean emate dizu, bada kuilua, zerratu zu, hau honetan ari gara eta jendeak eskertzen du, bai norekin izanen duelako hitz egin, baita urratsa emateko baduelako nora jo. Orduan zentzu horretan akuilua eta barruan utzi duena ikaragarria. Jakina da ez dela soilik euskalduntze edo berreuskalduntze helduen euskalduntzeari lotzen korrika, euskararen normalizazioa ere bilatzen du, eta euskararen normalizazioan hainbat gauza oraindik egiteke baldin badaude, baina behintzat erraten aldugu oinarri sendoa dagoela jendartean eta jendarteak hala erakutsi duela. Gehiengoa edo parte hartu duen jende askok euskaraduna da, edo parte hartu duen jende asko euskaraduna da, baina euskaraduna ez den jendea bada, eta espero dugu horiek, korrika honen ondoren emanen dutela jauzia eta euskaltegian izena emanen dutela.
Aipatu diguzu lehenago pixkat kalkulatzea ez, korrikan parte hartzen duen jendeari dagokionez zaila izaten dela, ez datu horiek ematea, baina edizioz edizio ikusten da geroz eta jendetsuagoa izaten ari dela korrika, ez? Bai, horretaz ez dugu zalantzarik. Horretaz ez dugu zalantzarik eta datuak ematea oso zaila da. Ni badakit noizbait hitz egin dugunean guk geu gure artean datuen gainean erraten genuen Euskal Herritarren herenak parte hartzen duela. Baina guk ez dugu inoiz jarri zenbatzen edo enpresa bat edo lagun bat oso zaila delako. Igual ni hasi naiz hemen Berriozarren jarraitzen dut edo ez, egiten du kilometro bat jendea sartzen da eta zentzu horretan oso zaila egiten zaigu. Argazkiek ematen digute hor pixkat kopurua, ez kopuru zehatza, ez datu zehatza, baina kopurua. Eta, bai, furgonetan dagoen jendeak beti egiten du jarraipen estuago bat, hor ari direlako karrera jarraitzen, eta gero egite ditugun ekitaldi zentral horiek, bai hasiera eta bai bukaerako argazki horrek ematen digu kopurua. Eta, nik ikusita bi argazki ditute gogoan, lehenengoa da Sarasatekoa, hemen Iruñari lotuta, Sarasatekoa, Sarasate jendez gainezka, eta ez soilik lehen aipatzen genuen, ez soilik eszenatokitik aurrera ikusten zena, baizik eta buelta ematen bazenion eszenatokian bazinen, buelta ematen bazenuen horratzean ere jende pilo zegoen, baita Gaztelu plazan elkartu zen jende hori guzia, orduan horrelakorik Iruñan ausartuko nintzateke eta ez dakite ala den edo ez, baina ausartuko nintzateke ez dela egon horrelako mobilizazio handirik. Eta gero daukadan bigarren argazkia da Antoñutitik atera zuten, eszenatokitik justo Gatibu jotzen ari zenean, eta hor dago Antoñuti guzia lepo, ezkerretara ikusten da jendea sartuta belardian, eta hor jendetza ikaragarria ikusten da. Hori zenbakitara eramatea oso zaila da, baina bai argazki horiek orain arte ez ditugula horren, eta ez ditugu horren handiak ikusi edo horren jendetsuak, ez. Zenbat argazkia gainera atera dituzuen, ez? Hor Euskal Herri osoan barna, beti badakigu, geroz eta jende gehiago egoten dela hiriburuen barruan, ez? Horrela, baduzu argazki kutxunik, korrika osoan zer, izan duzu aukera Euskal Herrian zehar ibiltzeko edo? Begira, kutxuna ez dakite argazki kutxuni duan. Niri asko iritsi zaiten, zaidan argazkia da, lekukoa igotzen denean eszenatokira Iruñan. Seguramente, hor ibili garelako buru belarri korrikarekin eta Iruñeko antolaketarekin, eta horrek ematen dizu nolabaiteko ez dakit aupada edo ez, eta erratutu, bukatzen ari da, eta irakurriko dugu, dute mezua, oraindik artean, jakin gabe zeinek idatzi zuen, baina hori bai gelditu zaidala barruan, Xabier Gartzia lekukoa goian duela eta atzean foruen monumentua, momentu hori oso hunkigarria iruditzen zait. Sare sozialetan ibili da argazki bat oso polita, geroen bat kopia, mintzeko asmori gabe, baina jendea saiatu da horrela egiten, eta korrikak ere izan du eguraldi ona, euritsua, Euskal Herrian barna ibiltzen denez korrika, denetari tokatzen zaio. Eta hor bada argazki bat, pertsona bat lekukoa eskuan duena, eta justu argazkia bota zutenean hortzadarra ikusten da, eta ematen du ateratzen dela lekukotik, eta ez dut erranen kutxuna denik, baina egiarran oso argazki atera zen momentu hori da oso polita, ez. Eta gero argazki batekin gelditzea oso zaila da, kilometro batean igual ikusiko duzu ume bat lekukoa eramaten, bertze kilometro batean, aulki gurpildun batean dagoen lagun bat lekukoa eramaten, bada... 80 piko urteko. Eta hor sartu zen ere lehia bat, hor hasi zen Nafarroan eraman zuen, ez nahiz akoratzen ze adina zuen amoina horrek, baina hor atera zen ez, gero mediotan edo sare sozialetan, 80 piko urte du, gero Gipuzkoatik ere heldu zen bertze bat olakoa ez, hemen ere amoina batek eraman du, eta 80 eta urte bat gehiago zuen, edo ez. Orduan, horien artean aukeratzea zaila da, nire amona balitz, barran nizuke, amona gertu denez hori da eta kutxuna, baina oso zera pertsonala izan litzateke ez. Baina horrela orokortasunean, korrikak eta Otxandiotik hasi zenetik utzi dituen argazkiak nik uste guziak edo asko direla, ez. Bertze batzuk oso errepikakorrak izan daitezke, baina guzi daukate hor zerbait. Eta
nik igual bai gaineratuko nituzke hor bertze argazki batzuk korrikak utzi dituenak, eta badira instituzioekin egin ditugun harremanak, eta ja, bueno, pues etorrita Nafarrora inoiz eman ez diren harremanak eduki ditugu, bai Iruñeko udalarekin, bai Nafar gobernuarekin, baita hainbat udalekin ere, hor ikusi da harremana, bueno, bintzat arrunta, ez? Bai, hartu eman arrunt bat, ez? Normala den edo izan beharko lukeen harreman bat izan dugula, orain ea hemendik aurrera harreman horiek zertan bihurtzen diren, eta bueno, hor ere pixka gogora ekartzeagatik Fikoban egin genuen omenaldi ekitaldia gaur honetaz hitz egiten ari korrika hau asmatu zuten edo bururatu zitzaien lagun horiei, eta bueno, horri ere nik uste dut azpimarratzekoa dela, edo bueno, behintzat barruan geldituko zaigula, ez? Ja, gorazarre egin diegu, ez, omenalditxo bat, eskertu diegu egin zuten lana bere garaian, edo izan zuten burutazio hori, eta bueno, horiek ere badira gelditu diren, ez, hemen begininean gelditu diren argazkiak. Gainera, aurtengo edizioak ez eman du joku desente, korrikarekin zirkoa, ez? Bai. Horrek joku asko ematen zuen argazkiak ateratzerako orduan, ez? Kristoneko harrera edo, bueno, isla izan du, ez, ikusi da jende asko jantzita, malabarista, bueno, zirko, ez, 80 markadako zirko horren trajeekin, pelukekin jende asko, ordearekin jende asko ikusi da, eta sudurgorri asko ikusi dira, ez, orduan bai, horrek eman du jokoa, ez, hasieran zuk planteatzen duzunean, edo, bueno, planteatzen denean korrika ez dakizu nola erantzunen duen jendeak, eta jendeak, bueno, hortik jo du, ez, zirkorrika eta zirkoaren inguru horretatik, eta bai korrika, bai lasterketan zegoen jendea, bai tantolatu diren hainbat ekitaldiek ere, bueno, islatu duten nolabait zirkoaren hori, ze, bueno, adibidez, lehengoan solastu nintzen ni zirko tailerrak egiten dituen neska batekin, eta errantzuen. Ez dakit koinzidentzia den edo ez, baina, bueno, aurten guk tailer asko planteatu ditugu hainbat herrietan, eta, bueno, suposatu dut horrek ere baduela hor isla. Eragina, ez? Ikusten da asmatu duzuela gaiarekin. Ematen du. Dena den, oso egile berezia izan zenuten mezuari dagokionez, Joseba Sarrinandiak egin zuen lekuko barruan bueltaka ibiltzen den mezu hori, zer helarazi nahi izan du mezu honen bidez? Bai, nik uste dut, bueno, hor ez dut eginen laburpen handia, eta, bueno, jendeak ere hor dauka Joseba Sarrinandiaren mezua, seguramente norberak ere irakurtzen duenean aterako ditu bere irakurketak, baina nik uste dut, bueno, batetik hitz egiten du altxor batez, egun ere, bueno, Europan hitz egiten da, ez, altxorra dela hizkuntza bat, eta ez euskara zentratua baizik eta hizkuntza bat. Hitz egiten du normalizaziorako ze urrats eman behar diren, edo normalizazioaz hitz egiten denean zerta hitz egiten den, benetan hitz egiten ari garen normalizazioaz, eta bueno, hor korrikak ekarri duen lelo horrekin ere lotura du, ez, nolabait batzuk hori osatzera eta hizkuntza erabiltzaileak edo euskaldun aktiboak izateko urratsak emateko bide ematen du. Orduan, nik uste dut 3-4 ideia horiek direla gutxi gora bera, eta barka bezala Joseba Sarrinandiak orain egin duan laburpen edo zera honengatik, baina bueno, horri igual izaten aldela ideia nagusia edo bai eztia zer hitz egiten du, bueno, egiarran nik uste dut osotasunean irakurtzeko eta ez behin baizik eta 10 aldiz edo 11 aldiz gozatzeko, irakurtzeko, ulertzeko, gozatzeko ematen duela. Gainera testua irakurtzeko aukera badago, beraz bakoitzak atera dezala nahi den interpretazioa, ez? Dena den, 20. edizionetan aipatu zenigun bestaldian, edizio guztietan badela zer ikasia, izan ere korrika bat antolatzeak sekulako lana dauka, zer ikasi duzue aurtengo edizionetan? Bai, bueno, nik erran nizuke arlo tekniko ez gain, ze hori beti ikasi beharko dugu, gainera lehen aipatu dugu, geroz da jende gehiago parte hartzen baldin badu, horri ere aurre egin beharko zaio, ez? Ez
da gauza bera lehenengo edizioan, adibidea jartzeagatik, lehenengo edizioan azkeneko eguneko jaia antolatzea, igual, taberna txiki batekin nahiko da, ez delako jende asko espero, edo oraingoan taberna txiki bat jarri izan bagenu, ez genuke abasto eman izanen, ez edo. Eta hor datoz pixka arlo teknikoak, ez nola egin jende horri guziari zerbitzua edo kakotxen artean eman alizateko. Eta gero, ikasteko utzi diguna, seguramente asko da egin behar dugun lanaz, korrikak zer dagoen, korrikaren atzean zenbait jendek parte hartzen duen, bai lasterketan, bai batzordeetan ere. Orduan, jende horrekin guziarekin nola jarraitu harremanetan, nola jarraitu euskararen aktivistak izaten, nola jarraitu egun atera dugun mezu hau mamitzen, batzuk horretara iristera, zuk horiek izan daitezen bat eta hurbildu daitezen, nola lortu nik zurekin hitz egiten duanean, eta euskalduna baldin bazara zuk eragitea jende horrekin, ez. Hori ikasi dugu eta ikasi behar dugu, igual ere etorkizuneko horrelako zerbait badu. Eta ikasketak, uste dute garrantzitsuena dela, jakitea egiten ari garen lana ongi dagoela, baloratua dagoela eta jendeak baloratzen duela, eta jarraitu behar dugula modu horretan ahalik eta zintzoen eta eraginkorren. Ikusita oso pozik zaudetela, ez? Eta gustora gelditu zaretela gainera aurtengo edizionekin, aurrera begira zer erronka dituzue eskuartean? Erronka gutxi iruditzen bazaizu Euskal Herria berreuskalduntzea, pentsatu erronka beharko du txikia. bertzeren bat, baina hor erronka handia dugu, AEKak hor dauka erronka handia, hori da bere egunerokoan egiten duen lana, eta horretan orain erabat pila kargatuak, zoriontsu eta bertze modu batez ekinen diogu eta ikasturtea amaituko dugu, eta hor erronka nagusia da euskaltegiak jendez betetzea. Eta behin lehenengo erronka hori lortu ondoren, argi dago Euskal Herriak eta euskarak merezi duen tratamendua behar duela, deitu ofizialtasuna, deitu normalizazioa, deitu jarri diezaiogun nahi dugun hitza, batzuk igual ofizialtasuna entzun eta eskuak burura eraman dituzte, baina eman diezaiogun behar merezi duen eta behar duen tratamentua, bai euskarak, bai euskaldunok bizitzeko modu normal batean, modu, azkenean eskubidez hitz egiten ari baldin bagara, edo demokraziaz hitz egiten ari baldin bagara, sar dezagun hau ere zaku horretan, eta nik uste dut horiek direla, erronkak. Bai euskalduntzea, naritzea, gogotsu, duin eta jendea pozik egon dadila gurean, eta handituz pixka multzo hori, lehen erranduan euskaltegiak betez, jendez bete, edo jendez beteta, eta gero euskararen normalizazioan urratxe, hemendik aurrera urratxe handiak eman alizatea. Bukatzeko horre, adibidez, korrika honetan ere asko hitz egin da adibidez euskara ikastearen doakotasunaren inguruan, ez? Bai. Aurrera pausa bat izan daiteke. Hori sartuko nukenik pixkat euskararen normalizazio horretan, egon nahazten dira ez horre, pixkat lerroak edo ez dakit nolarren. Baina argi dago, aurtengo edizioan guk geuk bultzatuta asko hitz egin da doakotasunaren inguruan, guk badaramazkigu urteak doakotasunaren inguruan hitz egiten, AEKaren helburua doakotasuna lortzea izan badelako, eta horre urratsak eman behar dira, egun ikasleek egiten duten ahalegin ekonomikoa ikaragarria da, eta txapelak etzeko modukoa, ez? Jendea hala ere hurbiltzen da, hemen adibidez ez dago Iruñean bai, hemen bai Berrizarren, baina Nafarroan ez dago olako laguntzarik, eta doakotasunaren bidean urratsak eman behar ditugu, eta horretarako oso garrantzitsua da, instituzioek eman behar dituzten urratsak, ez? Instituzioei dagokie orain txandala, nolabait irudikatzeagatik ez, txandala jartzetik, oraina gorbata jartzera eta mailaren gainean
mailaren inguruan honen gainean hitz egitea eta honen inguruan urratsak ematea. Bukatzeko asko falta zaigu euskararen politizazio hau gainditzeko, zeren oraindik errealitatea ezin da bukatu, ez? Nafarroan hau asko gertatzen. Bai, politizazioa bukatzeko asko falta da, baina nik uste dut euskara ezin dela baztertu politikatik, ze euskara politika da, euskarak politika bat behar duelako normalizateko. Etxe batek politika bat duen moduan, eta ez dakit, telebista batek politika duen moduan, azkenean lege batzuk daude, zuek emititu alizateko, orduan gauza bera gurekin. Baina bai, ematen zaion erabilpen hori. Erabilpen horrekin apurtu behar da, eta erabilpen horrekin orain da pixka batez etorkizunari begira apurtu behar den zera bat. Korrika bere osotasunean ikusita, nik PP-ko EAeko PP-ko jendea edo parlamentariak edo ikusi ditute korrika lekukoaren atzetik. Orduan, orain behar dena da hori, txandala, lehen aipatzen nuen txandal horretatik pasatzea benetan euskararen aldeko politikak egitera, beraien aldera eraman gabe eta begiratuta ondoan duten hori, ez? Korrika egin dutenean, zeharka edo begiratzen baldin bazuten, euskaldunak zeuden hor inguruan, eta beraiek nahi dutena da modu normalizatu batean bizializatea, ez? Eta hor, PP aipatu da moduan, aipatzen alditute alderdi guztiak, ez? PP-ren atera du, igual, hemen muturreko adelako ez dutela parte hartzen, ez? Baina, hemen Marisa de Simon batek parte hartu du, eta izquierdak egiten duen politika euskararekin, egiarran ez da nire ustez egiten alduen egokiena, hor ez ditulako gure eskubideak eta bermatzen, eta ez delako demokrazia ehuneko egunean egiten ari orduan. Korrika egiteko gai baldin bagara, orain gai izan behar dugu, korrikak daraman mezua paperera edo maira eramateko. Badakegu politik eta euskara ezin direla guztiz banatu, baina uste zaibiez gainditze hori agian gizarteak hobea eramala politikariek baino. Zalantzari gabe, baina arlo guztietan. Hori antzimaten da, ez? Eta, lehen saiatu naiz igual horrekin hori aipatzen, baina, orain bai, bide eman didazunez, herria da, aurretik doana, eta hori argi eta garbi adierazita dago, adierazten du korrikak. Korrikan ni ez naiz joan jendeari galdetuz zuk zer bozkatzen duzu, baina suposatzu dut hor dagoen zera, ez? Espektroa oso zabala da, ez? Bai, hori da, ez? Espektroa oso zabala da, eta hor dagoen jendeak dituela bere iritziak, eta oso ongi etorriak, ez? Norberaren iritzia, eta ziurrenik, igual zuk eta biok ere ez dugu ez gara iritzi berekoak, zu eskuinekoa zara, ni ezkerrekoa da alderantziz, bai? Eta baina hemen ari gara euskaraz hitz egiten, euskararen gaiaz hitz egiten, eta ikusten euskarak bide bat egin behar duela, eta euskarak goitik berako lege bat behar duela, euskarak goitik berako laguntza batzu behar dutela, instituzioen implikazioa behar duela, eta hori nork ikusten du herriak. Herriak oso argi ikusten du, orduan hor indarra handia da, eta lortzen ari garena, eta igual hori ere ikasi baino ikusi dugu ez, ikusi dugu herriak baduela zer esana euskararekin, eta gainera, beraiek xumeki, herria, edo gu xumeki, baina ari garela ez, gure ondarralea jartzen, aletxoa jartzen, eta poliki-poliki, hor mendi bat egiten ari gara. Orduan mendi hori orainea joaten den, eta instituzioek edo politikariek edo aurreratzen gaituzte. Horrela gero guk ere hartuko diogu aurre, eta ibilbidea eginen dugu, baina zalantzari gabe herriak aurre hartu dide, baina, pila bat. Osangi hasier mila esker, zorionak. Eta nahi duzenean berriz ere gonbidatuta zaudete, beti bezala. Esker mila zuei.